Desde el proyecto de excelencia, dirigido y promovido por Basque Team, hemos impulsado el surf de alto nivel y así vamos a seguir haciendo. Oso esperientzi berezia izan da, asko disfrutatu dugu, motxa izan dago, motxa intzait, luzatu nahiko nun, baina bueno, oso polita izan da, azkenengo momentuko gauza izan zen, ze hori denekan pentsauta hasiera baten txapelketa hau ingo nula, ze saiatu ginen eskatzen uilkarra, baina garbi esan ziguen lehenengo seguramente Luana Silva izango zala. Eta hori, goiz baten esnatu nintzen mensaje batekin, esaten hori, paipa jongo nintzala, eta bueno, lehenengo gauza izan zen hilei deitu nire mutiai, eta notizia eman, eta bigarrena aritzei deitu, eta esan aritz, nola preparatzet hau, ze aste beten astea txapelketa, eta ez dakat ezerre. Esperientzi polita izan da, bueno, bain preparautu egongo naiz, beste pertsona batek paiatze bau beste txapelketa baten, eta hori. Zutaz oso arro sentitzen garela, herri ordezkari moduan. Beraz, eskerrik asko lortu dozunagatik, eredu bat zarelako euskaldun guztientzat, kirolari guztientzat eta bereziki emakumeentzat baita ere. Zuetatik hurbil egon nahi dugu eta egongo gara. Eta oso arro ikusite zaituztelako gure ikurrinarekin munduan zehar, gure herriaren izena baita ere eta baliok eroan dituzu. Beraz, eskerrik asko, Nadia, benetan oso arro sentitzen gara zutaz, eskerrik asko benetan eta zorionak, Nadia.